Batzuek nahiko lukete hauteskundeak bihar bertan izatea. Oso luzea egiten ari zaie hauteskunde kanpaina. Saiatu dira gu zokoratzen, saiatu dira gu baztertzen, gure proposamenak isilarazten. Baina badakizu ezer, ez dute lortu. Eta ez dute lortuko, ez dute lortuko. Eta guk lortuko dugu, egingo dugu. Gelditzen diran zazpi egun hauetan, oraindik ere indar gehiagorekin ariko garelako. Eta aterako garelako kaleetara. Erantzungo diegulako herritarrek dituzten beharrei. Herritarrek egiten dizkiguten galderei. Bertako plaza guziak beteko ditugulako. Jarriko ditugulako kartelak. Mogituko degulako megafonia. Guk egingo dugu. Beste zazpi egun hauetan ere, azkeneko urteetan bezala, eta datozen urteetan bezala, egingo dugu lako. Indartsua gara, Euskal Herria Bildu guztiak zaretelako, zue guztiak zaretelako, gure komunitatea, gure auzolan ederra eta erraldoia, beti esaten dizuete, baina gaur berriro esango dizuet, ezinbestekoak zerate, ezinbestekoak izango zerate maiatzaren 28an ere. Hortxe gaudelako, esku eskura daukagulako, badakitelako, badakigulako.